Euskadi Irratian Faktoria. Iñaki Ibarra Eusko Ikaskuntzako zuzendari nagusi aukeratu berria gaur gurekin Faktorian. Iñaki Ibarra, egunon. Bai, egunon. Zer moduz daramazu izendapen berria hau? Ondo, oso gogotsu eta ilusio handiz, mintzate hasiera honetan, ilusia da batez ere dudan ezaguren nauzia, bai. Bai, eta beharra ere bai, ez? Eusko Ikaskuntzan, pixka bat jendeari askotan arrotz egiten zaion erakunde bat izan da, ez? Ilusio horrekin parte hartzeko eta jendearen gana gerturatzeko, ez pentsatzen dut. Bai, agian bai, hoize da egin den gogoeta estrategikoan ere, gehiago behar bada gizarteratzea, utzi gabe bere eite edo nortasun zientifikoa eta gizartearen erronkei erantzuna ematea, baina horrekin batera baita ere horiek zabalkundea edo zabaltzea gizarteari eta gizarteak parte hartzean handiago eukan desan Eusko Ikaskuntzan ere inetan. Zuzendari nagusi izendatu berri zaituzte esan dugu hilabete inguru, ez? Karguan. Bai. Zein izango da zure zeregin edo erronka nagusia Eusko Ikaskuntzan? Zein da zure buruari jarri diozun erronka nagusia? Bain zuzen zuk aipatu duzuna, ez? Egindago gogoeta estrategiko bat, horretan identifikatu dira 5 eremu estrategiko, eta 5 eremu horietan Euskal gizartearen erronkei edo kezka estrategikoei erantzun ematea, ez? Eta orduan horretan egin behar da gizarteratzen lande handi bat, ez? Azken iragan hurbilean Eusko Ikaskuntza eukidu batez ere pisu gehiago unibertsitate munduan, hor zeuden 27 bat edo 27 bat sail zientifiko, eta horietan egiten zuten lana batipat unibertsitate munduko jendeak, ikerlariak, kateratikoak eta unibertsitate mundukoak, ez? Eite hori edo alamena utzi gabe, nahi dena da hainbatetan eskainiz ere fakultate transversal izango bali bezala, zarritan fakultate bakotza dago itxita egiten du lana bere eremuan, eta gai batzuk derrigorrez behar dira disiplina artekoak, ez? Eta horretan Eusko Ikaskuntzak eskaintzen du plataforma bat, gune bat, eztabaida edo ikerkuntza horiek aurrera emateko, baina nahi dena da egin batez ere gizarteratzea eta gizarteen erronkei erantzuna ematea, ez? Eta horregatik identifikatu dira 5 eremu horiek, eta 5 eremu horietan nahi da gizartea parte hartzea. Duela 3 urte berdefinizio prozesu bati ekin zion Eusko Ikaskuntzak, eta zuk aipatu bezala 5 eremu estrategiko identifikatu zituen, eta orduan zuk prozesu horren ondorena, ez, kudeatu beharko duzu. Bai, hoxe da, apur bat horrekin batera ere ez dugaztu behar Eusko Ikaskuntzari beste hainbat erakunderi bezala, krisiak joziola eta egin behar izan zela ere horren doikuntza, eta orduan abiatu da sortu baino agian behar bada, beste indar bat ematea bide berri honetan, ez? Alde batetik egokitzea, dauzkan baliabideak egin behar duen lan eta aipatu dudan aldaketa hori, utzi gabe unibertsitateekin lanaz, unibertsitatea Euskal unibertsitateak izango dira ezagutzaren sortzeko eta zabaltzeko erakundirik nagusiena, baina horrekin batera gehiago gizarteratzea, bai. Horiek izango dira beraz Eusko Ikaskuntzaren une honetako lehentasunak, horri begira zaudete buru belarri. Erakundea bestela ze egoeratan dagoela esango zenuke? Esango nuke gazte bat bezala, ez? Eta agian makalalditxo bat edo pasatu iraganduen erakunde bat, baina oraindik esango nuke oso osasuntzu, eratu dira bere barne organoa, kontseilu errektora eta lan oso pertsona berriekin sartu dira, instituzioak ere parte hartzen dute hor, eta orain dauzkagunia 3.000 bazkidei, hori ere ilusio apur bat transmititu, eta ilusio horrekin ari gara lanean 5 eremu horietan, ez? 5 eremuak ez ditugu zehaztu, ez dakite Iñaki zehaztea komeniko litzateken, 5 eremu estrategiko horiek zeintzuk diren?
Bai, tira, laburtuz, bestela oso luzek izango litzateke, baina bosteremoa da, lehena edo azkena, etorkizuna irudikatuz, ze etorkizun nahi dugun, eta etorkizun horretan zentu izango diren erronka nagusiak, gero beste bat arlo soziokulturala, eta arlo soziokultural horretan dauden, horren identitateak eta euskal identitateak, bestea da eremu sozioekonomikoa, gizarteak dauzkan kezka da ardura ekonomikoak eta baita enpresen egitura berriak eta bai enpresa industriala, baina baita ere beste enpresa mota batzu, beste bat aipatu duguna da euskal identitatearena, edo identitateak, hor ikusten baldin badugu, ikusten baitugu gaur egun Euskal Herrian daukagula euskal hiritarra sentitzeko era desberdinak, eta hori erantzun ematea, eta gero baita ere lurraldekotasunan horretan nola bizi dugun eta nola egin daiteken beraien arteko elkarkidetza, elkarlana eta kohesio bultzatzea. Eta azkenik beste bat euskararena, guk hemen ez gara sartzen euskaltzaindia daukagu euskararen munduan erakunde nagusia, baina badaude ere euskal identitate horietan euskarak papera rol nagusi bat jokatzen du, eta horretan baita ere ze gizarte nahi dugun, da euskarak horretan, gizarte horretan ze papera jokatuko duen ikusi nahi dugu. Erakunden aldetik nahikoa babestuta sentitzen zarete? Bai, adibidez duela pare bat aste egin zen iparraldeko batzar nagusia, iparraldeko eusko ikaskuntza batzar nagusia, Baionan, eta iparraldean moin badakigu sortu den elkargorako baldintzak bete dira, bai. Bete direla, eta orain arte zegoen alakori, baina bai adibidezan zeuden Baionako kulturako zinegotzia, eta oso harreman ona dauzkagun guzti horiekin, ez? Eta hegoaldean agian orain Nafarroan zorionez agian daukagu orain arte baino behar bada lankidetzarako gertutasun handiagoa. Baina zentzu horretan guk beti nahiko genuke agian ematen diguten baino sos gehiago, diru gehiago, baina uste dut hori erakunde parapubliko edo diru publikotik hainbatetan bizigaren ontza beti izaten dela eskari bat, ez? Eta bai, horretan gaude, bai. Zuk aipatu duzu 3.000 bazkide dituzuela eta bazkide oiei ilusioa piztea dela, besteak beste orain eusko ikaskuntzak duen erronketako bat, eta gizarteratzea edo gizartearengandik gerturatzea baita ere, zuen lana, horretarako zer egin dezake eusko ikaskuntzak? Tira, adibidez, daukagun aipatu ditudan bost eremu horien horiz gain, badaude ere beste bat urteko galderak eta solasaldiak, ez? Eta urteko galdera honetan da foro moduko bat nun aukeratzen den gai bat eta horri buruz hitz egiten da. Iazko gaia izan zen nola aldatu dituen internetek gure prozeso kognitiboak. Itza prozeso kognitiboak zer egin da egin ziren. Ezagutza mailan, Ezagutza mailan. Orduan hor iaz egin ziren 30 bat komunikazio eta guzti horrekin sortu dira hainbat gai, ez? Eta oain ari gara hori zabaltzen, ezagutza partekatuz deitzen den beste ekimen batetan, eta ari gara eskualdeka egiten mintegi batzu, adibidez internet eta hezkuntza, ez? Eta da gai bat, ze paper jokatzen den gaur egun internetek, eta gure ikasleak ja dimatetik 10, edozein ikaslengan, baina batez ere nerabeekin eta hortik gazteekin, ze paper jokatzen internetek, zer egin behar den, eta horretan, eztabaida horretan sortu diren emaitzak etolan ari gara gizarteratzen. Eta eskualde olako gaiak zabaltzen. Etorkizuna irudikatuz adibidez egingo dira 16 bat ekitaldi 16 lekutan da lehenbiziko biak uda baino lehen egingo dira, bata Bilbon eta besta Baigorren. Bilbokoa aukiko du gaia gazteak eta aisialdia,
beraiek eskatuta, Bilboko udala izan zen guk proposatu gune beste esan zuen, gu nahiko eskatuta gaude gazten aizialdiarekin eta guzti forma haiekin, eta tira, horregingo den eztabaidakin eta hoxe da apur bat, ez? Gure gaia da alde batetik, gai horiek, eta ez dut esan, bestea da baigorrin, eta baigorrin da diasporari buruz, ez? Orduan, alde batetik, gai horiek tratatzen dira era zientifiko batetan, eta gero egiten da, edo tratatzen diren denean egiten da, gizartearekin ekitaldi irekiak, formato desberdinetakoak, gaztek edo gizarteak horre egiten diren eztabaidetaz jabetu da. Eusko ikaskuntza sortzetik zientzia mundua jakintza eta ikerketa zabaltzeko eta gizarte kohesioan jarduteko sortu zen, esan liteke oraingoz akademia mundutik, ez, gertuago egon zaretela, baina kaso hor emango da urrats bat. Bai, akademia, lehen esan duen bezala, ez, akademian, unibertsitatean gehien bat hor errotu da geunden, asmoa da hori utzi gabe, gizartera eratzea, uste dugu gainera Euskal Gizartea, eskola hainbat erronka nagusi estrategiko, eta aipatu ditudan gaietan, eta horietan horri erantzutea, bai. Aholkularitzan aritu izan zara zu okerrezpanago, baina orain zuri egokituko zaizu kudeak eta horretan jardutea, horrek nola baiteko izurik edo sortu dizu? Ez, lehen ere egon nintzen baitare kudeaketan, esan nahi du nik hainbatetan laburtu, hasi nintzen aholkularitzan, gero egon nintzen enpresa munduan, kooperatibatan, Ulma taldean hainbat urte zuzendari izaten, eta gero berriro aholkularitzan. Eta baita ere egon naiz diputazioan kudeatzen, beraz, bizi izan dut aholkularitza, bizi izan dut kudeaketa zuzena, izan dut erakundena, eta aldi berean ere gero izan naiz irakasle unibertsitatean, eta naiz irakasle unibertsitatean, beraz, bai, guzti hori nazten ditut. Bai, hemen geneukan zure kurrikulumari lotuta, lanbide ibilbidea industriai lotutakoa da, neurri batean, Ulma kooperatiba taldean, aholkularitzan ere jarduten duzu, hori gutxi balitza aipatu dugu, Gipuzkoako Foru Aldundiko berrikuntza eta jakintzaren gizarteko zuzendari ere izan zara, eta azken 5 urteetan LKS kooperatiban jardun duzu, irakasle gisa hainbat unibertsitatean ere bai, ez? Hortaz, uztartzen dira, zurekin esango dugu, enpresaren eta mundu akademikoaren arteko... Tira, ez dakiz uztartze asko da, baina bai saiatzen, hortik edan dut, eta hori dago nire backgroundean, nire izakeran guzti hori nazten da, bai, hori zindutukat. Nola ikusten duzuzuk bi munduen arteko uztarketa hori Eusko ikaskuntzaren baitan? Tira, nik esango nuk ere gainera lehendakaria, bera ere antzeko edo da, beste bat da ingineri bat ere eta mundu industrialan lan egin duena, eta bain Iñaki Dorronsoro da lehendakaria, beraz, dazkago bi profil nahiko, inbatetan nahiko antzerakoak, ez? Nik uste gainera oso baliagarria dela, ez da aholkulari izatea norbera kudeak eta pertsona izan gabe, edo irakasle izatea enpresen edo horren realitatea barrutik ezagutu gabe, nik uste apur bat hankamoz daitekela, ez? Orduan, hirurak, esan dut, bai aholkularia, bai kudeak eta persona izatea, eta aldi berean ere, baita ere irakasle izatea bartzen zaitu hausnartzera edo pentsatzera zer egiten duzun, eta horri logika bat eman, eta gainera nik enpresa gizon eta emakumei ematen dituen ikastaroetan egoten dira, eta hor planteatzen dituzten kuestioak eta lan eta galderak oso aberasgarria dira norberen atzatere, eta guzti horren nik uste dut oso aberasgarria dela. Gero batzuetan txapela aldatu behar duzu, baina funtsan oso aberasgarria. Lehen aipatu duzu Eusko ikaskuntzak orain eskuartean dituen proiektuen artean besteak beste Bilboko udalaren eskariz gazteak eta aisialderen inguruko ikerketa bat egingo duela, ikuspuntu zientifikotik baita ere, kuriosidadea gelditu zaigu jakiteko zeintzen zuen eskaintza, zuk aipatu duzu beste zerbait zen eukatela buruan, baina azkenean hori izan dela beraien agindua, ez dakit orain buruan ote daukazun, zein zen Eusko ikaskuntzaren proposamena? Hori ez, badaki baigorreko izan zela mugarri indiko harremanak eta holan, da baiak izan ziguten oso kezkatu da zeudela diasporaren gatik, eta diaspora izan da.
baina... Eta Bilboko udala hortaz oso kezkatuta gazteak eta esialdiarekin, Bueno, ez? bai, interesatuta. Bai, Interesatuta. bai, baina ari gara hau konformatzen, ez? Prozesu guztia baina ari gara sortzen, eta sarritan paper txuri bat baino aurkeztea planteatzen dituzu bizpairu gai, eta orduan hor interlokutoreak aukeratzen ditu. Adibidez, aipatzen dugunean Euskal Herriko ekonomia, gai hori tratatzea ez dago zabera, tratatzea eremu industrial batetan, edo Pirineo inguruan, edo landaremuan, edo desberdinetan. Orduan hori da nahi dugun egin. Batzutan egiten da alako makro ikerketa zera, da makro hain handi diren heinean galtzen dute hurbiltasuna. Eta nahi dugu gizartearekiko hurbiltzea, eta hurbilketa horretan gizarte errezago parte hartzea eta errezago intelektuatzea, ez egitea izugarrizko ikerketa bat 2-3 urte, eta handik 3 urtetan ematen dire emaitzak, eta jendeak irakurtzen ditu tolan, da ondo edo gongo da, ez? Baina nahi dugu intelektuatzea, eta horretarako jendearen eguneroko edo bere keskei edo erronka estrategikoei ez eguneroko tasunean bakarri lotuta, baina bere etorkizunerako dituen keskak hori erantzutea bai. Iñaki Ibarra, Eusko Ikaskuntzako zuzendari nagusi berria, eskerrik asko gaur goizean Euskadi Irratian gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuen, bai.